zein desberdintasun dago PDF, Google dokumentu eta Driven dauden Word Docs dokumentuen artean? Nirekin geratu azalduko dizuedalako. Kaixo artistak, eskolan irakasleuen artean gehien ikusitako arazoa da batzutan haiek irekitzea Driven Word dokumentu bat eta formatuekin egotea arazoa. Esan ez, taula ezin dut ondo eskuratu eta zenbat arazo. Gertatzen dena da, Docs formatuan berdin badago, ez dela hain ondo ikusten horrela. Baina dokumentu berbera, fitxategia deskargatu Docs moduan egiten baduzue, begiratu nora ikusten den. Gainera, eskolar formatuarekin ikusten duzuenez, bai umeen formatua ikusteko eta taula asko hobeto egiten da. Beraz, zuen arazoa zein da? Saiatzea Drivetik Docs dokumentua editatzen. Eta ez, deskargatu behar da eta Microsoft Wordekin erabiltzea. Beste adibide bat. Hemen, Pokédexa ikusten duzuenez, letra Driven ez da ondo ikusten, Docs dokumentua delako. Horregaitik, fitxategia deskargatu eta behiratu fitxategia deskargatuta. Formatuarekin ikusten da, irudiak mugitu daitezke eta egin daiteke ondo. Hemen, desberdin ikusten da, liatzen da, ikusten, zelako lioa? Ez du merezi. Horretarako, deskargatu behar da. Baina, zer gertatzen da, nahi badugu ja dokumentua ez editatzea eta izatea tal cual mugitu gabe. Horretarako, dokumentua deskargatu behar dugu, baina PDF formatuan. Eta PDF formatuan ikusten da horrela eta inprimatzeko ez da ezer mugitzen. Oso erabilgarria adibidez, gurasoi dokumentuak bidaltzeko eta oso ondo egiten delako. Bukatzeko azkenengo gauza, aizue, PDF-ak berez ezin dira editatu edo ezin da hemen idatzi. Guk nahi baldin badugu dokumentu honetan zer egin, gogoratu Docs, Microsoft Wordekin egiten dela. Ulertzen da, beraz, ez nahaztu. Driven zaudetenean, Word Docs dokumentuak ez nahaztu, irekitzean Driven bertan ez delako ondo ikusten eta formatua ez delako berez nahi duguna. Deskargatu hemen jartzen du Docs, ez da pista dago, fitxategia. Deskargatu Microsoft Word. Ados, eta horrela bai editatu dezakezuela. Bestea ere bai, ez da? Ikusten duzue? Ez dakit ondo azaldu nahi zen, gehiago nahi baduzue? Esan, erabilgarri ingo zeizuelakoan, beste bat arte